Maskulinitate hauskorra, ongi etorri ikus neusun eretzogora. Bideo bat igotzen dudan bakoitzean, beti egoten dira alako iruzkinak. Zerako belarretakoa dara bazu, atzazkalak begira margozuta dituzu, edo kaletik joten doanean. Begira zerako ona, begira makillatuta doa, begira poltza bat daka, edo nire ana lagunekin dantazat doanean, neska baten moduan datzen duzu. Ea, nola jatzen dudan hau. Halako gauzek, ez dizute neska egiten. Muti izango zara beti, gizonezko izango zara beti. Nork esaten du hori? Bai, maskulinitate euskorrak esaten du. Badakit, maskulinitateak hau kutxa txiki bat, eta esaten duna gizonak izan bardila indartzuak, hola gogorrak, eta ezin dituztela bere sentimenduak aderazi. Badakit, eta etengabe hor dago vigilatzen. Baina hori gezurra da, gizon izango zara, beti generori gizonezkoa bat akitxo. Eta jakin, maskulinitate euskorra dela da, gizonezkoek osasun mentaleko arazo gehiago dauzkate.